Bizitza bakarra dugu, bakoitzak gurea, zuk zurea, nik nerea. Bizitza horretan, behar bada elkar ezagutuko dugu, behar bada elkarrekin biziko gara, behar bada egunaz gure espirituak bat bestiari lotuko dira, eta gauaz bateratuko gure gorputz sutsuak. Behar bada eten eginen da gure arteko ahemana, behar bada bizi guzian iraunen du. Bizkitartean edozen gisaz, jarraituko dugu bakoitzak gure bakardadean, ondajeraino. Ez dakit zer diozun sorte horretaz, baina eni betin jasangaitza iruditu zait ene bakartasunaren mugetan irautea. Ze frustrazioa bizi hautuak egin arau, beste bizipenak izatearen posibilitatea galtzia. Bizipenak eta bizipozak ere, eta ene buruarekin gero eta tinkoago preso egotea. Filosofuek omen diote, onartu behar dugula gure kondizioa. Norberak bakezko begirada eman behar diola bere nortasun bereziari. Baina postura idor horrek enau behin ere erakarri. Nik salbamena literaturan dut atxematen. Tikitiko hartua naiz, irakurtzea dela bestelakatziaren esperientzia egitea. Eta hori esperientzia erabat gozagarria dela. Hauran nintzenean, ohean irakurtzen nuen. Mixe intimuenen azpian, osoki arrosten zitzaidan ene nortasun bakuna. Eta bizi anizkoitzeko izakia bihurtzen ikasi nuen. Mendietan barna, itxasuan gaindi, ikasi dut nolakoa den mundua eta gizakia, muga politiko, fisiko eta psikologiko guzietatikat, ikasi dut zoina initza den mundua, zoina multsua eta bihurkorra izan daitekeen jendearen bihotza. Irakurtziak giza bizitzaren mugagabetasunaren jasta eman dit, mugagabetasun lurtararena, eta zorion handi horren aldean, ez diot deus gutiziegarririk ikusten erligioek hitz ematen diguten hilondoko paradisuari, han ez dagoelako liburutegirik. Egun heldua naizela, zertara heldua xuxen ez dakit, gozamen esperimentalaz gain, plazer estetikoa dutere bilatzen literatura irakurtzean. Egunero eta bereziki lan munduan hiztegi urri, gatzil, hitz eta itxuski seriosa darabilgu. Badakizu, indarren mutualizazioa, emaitzen optimizazioa, kapital kulturala eta enpresen balio erantsia. Horren ondoan bada, literaturak ederki segurtatzen digu jostakin iraun dezakegula. Eta hitz joko bidez, oraindik bizi gaitezkela nor gure duda, arraileria, bihotz zabaltasun eta oldagarekin. Literaturare bidez, jakitate eta emozio arrago bihurtzen naiz, mundu erresonantzia eta jende oihartzun bihurtzen naiz. Ongi den ala gaizki, ez dakit, ez dezaket epaitu hain azkar bultzatzen nauen isuri hori. Errandiezazuk edana da ahatik, ene xilkotik urruntzen nauela, bizitza eta jendia maitarazten dizkidala, beren soiltasuinean, muineraino, zu ere bai beraz.